Bueno, badakizuenez, hori, dorre eolikoa jarriko dizkigute, hori asmoa behintzat Urretxu Zumarra inguruetan. Eta horren ari da, ba, bueno, zenbait herritar hasi da elkartzen, eta pixka bat, ba, egin asmo duten horri, buelta batzuk ematen, ea, bueno, zer egin daiteken horrekin, ez da bai da pixka bat sustatzen ere herrian, haber ze, haber ko benigarria den, ez den, nola egin darko litzateken, ea behar dugun, edo ez, bueno, hain bat, uste galdera asko sortzen zaizkigula, eta hoiei buelta bat emateko, ez? Azken finean hori da burua. Eta dira, gaur, bueno, nik uste asko hori gertatu zeuguna, izan dela, pixka bat helduleku falta, edo sentitzea pixka bat galduta hasiera batean, erronka honi nola aurrekin, ez? Eta horretarako erabaki dugu, ba, honena, pues, lakien jendea gonbidatzea dela, eta horregatik gurekin izan gutu hor, ba, bueno, Arabako mendiak aske kolektiboaren izenean etorri zaigu Inigo, eta behar kontutuko dugu, ba, ez dakit badakizu, baina Araban hainbat parke eoliko egiteko asmoa dago. Lau ziren hasiera batean, orain bi izango dira, dirudienez, ez? Bi bertan beran gertu dielako. Eta, bueno, aspalditik, hor herri mugimendu bat egon da, ba, pixkat parke eoliko hien plana hauzitan jartzen, alternatibak proposatzen, eta bat. Hor da, nahien esperientzia ditu zego oso interesgarria izan daitekela guretzat ere, jakiteko ze pauso eman, eta ze, bueno, ez esperientzia bat ezagutzea. Eta bestetik, ba, goien errekoak ekartzea ere, ditu zegu ezinbestekoa, ba, batetik, ba, bai, transizio ekologikoa ezinbesteko egin behar bat delako, baina nola egin hori, ba, hori ere pixka bat ez da baila garria ere, izan daitekelako, eta alternatibak ba, delako, eta ez da bila komodu bakarra, ba, berriztagarritarako pauso hori emateko, ez? Pixka bat hori, hola, bueno, lehenengo pauso baterako dut zego hori izan zitekela honena. Eta bueno, nik, hasiera honetan, ez ez dut txapa bila gara imango, bakarrik hainbat dakiguna pixkat parke eolikoen inguruan, ba, gizonez bi izango dira, bat trekutz deitzen dana, imo eta zazpikuntan egitekoa direnak, eta hor, bi zera izango dira, bi dorre eoliko, hori da asmoa, ja mapa ofiziala eta badago, vale? Hori hor ikusten da, ez dakit kapazak zareten ulertzeko hori dundan, baina, bueno, okeraz banago, jomoko puntan bertan, eta ez dakit zen magarraren puntan, vale? Bueno, nire badago, bai, hau da pixka bat, ba, bueno, trekutz bat eta bi, vale? Bi dorre eoliko izango dira. Apuntauta dauzkat datuak, hori bi erosor gaiu, 12 megawatioko potentziarekin. Eta, bueno, hori badakiguna da, adibidez, hegalen diametroa izango dela 170 metrokoa, hori da asmoa. Galdera, jakiteko, pixkiak okatzeko, zu nortzara. Ah, bueno, bai. Vale. Ni jo nortzera inez, eta nahiz, herri talde hortako bat, gehiago. Ez nahiz, ez nator inorren izenean edo hitz egiten. Ez bestei gara. Eta hori, ba, 170 metroko diametroa, zera egal horiek, eta dorreak bera dauzka 135 metroko altura. Vale, 135 metroko altura, konparatzeko elgeakoek eta 150 metroko altura daukate. Vale? Orduan dira, ba, bueno, gaur egun dauenetatik, ba, altuenetakoak, guztiola da bera. Gero jasen dute, 5 metroko zalerako bideak egin barko dituzela bertara, aurrekontua 10 milioi eurokoa da, gutxi gora bera, eta diotenez egiten hasten direnetik 5 hilabetetan edo egin da izango dituzte, hori da bintzat aurre ikuspena. Hori trekutzkoari buruz, informazio gehiago dago, besteari buruz baino, eta ematen du aurrera hartuago doala. Naiz eta biak bidean Green Capital Power izeneko konpainiak egin modu ditu. Bi planen atzean konpainia berdina dago. Bestea, oletakoa, ez dago plan ofizialik hori bezalakoa. Orduan, atzo egon nintzen ni Google Earthen koordenadakoa daude, orduan jartzen, pixka. Arazo batekin egin nuen topo, eta dokumento ofizialetako koordenada bat, nire ustez gaizki dagoela. Eta, bueno, suposatu zein zen akatsa eta 0 bat gehituta, ondorio estatu nuen, hau izango dela laugarrena, baina laugarren hori igual ez dago ondo. Bueno, baina beste hirurak ofizialak dira, koordenadatu ofizialetan daudena dira. Orduan, ba, bueno, kokatzen dati, bai, Zumarra, Bergara, Azkoiti, hemen aldean daude, bai, honetan, bak egon, nondago. Eta hor, lau izango dira, guztira 18 megawattioko potentzia izango duten erosorgailuak.
Eta, bueno, hori da, pixka dakiguna. Hortik aurrera, beste guztia, bueno, ikusiko da, nola dut bihoan, eta ze, bueno, gure esku ere gongo hain batean, horrek ze joera izango duen, edo ze bibide izango duen. Eta nire aldetik asko zoiago, ez da, pixka sarera moduan, eta bain ja, ba, hori nio hori imango ditza, pixka kontatzeko, ba, ze egin duten araban, eta segun aski guan jo askoz aurreratu hau dauka diskurtu bat, eta... Boxe. Bueno, ba, egunon. Ni inigo naiz, Arabako mendiak askeko kidea, eta... Ta, bueno, orain dela urte batzuk ere bai, egon ginen honen aurka burukatzen, ze agertu ziren Araban eta bueno, EAN hainbat proiektu eta egin zituzten Araban hiru, Elgea, bueno, Elgea Urkilla eta Badaia eta Oiz Mendikoa Bizkaian eta gero horre Santurtzin beste lau jarri zituzten. Eta asmoa zan jartzea pilo bat, baina lortu genuen hori gelditzea. Orain Araban etorri zaizkigu proiektu pilo bat. Orain dela bi urte inguru atera zan nago, ez? Lau proiektu berri jarri nahi zituztela Iturrietan, Arkamun, Atzazeta eta Labrazan. Baina poliki-poliki, hilabete edo bi hilabetean behin edo, ari dira ateratzen, pum, proiektu pilo bat, ez? Gorobel, Almurri eta Zaurtikan bi, Aranjio da Aramaio, Jarindo Arlaban ere Aramaio Legutio Leitz Gatzaga, Iturri eta beste mendizerra bat, Badaian, beste bat, Kanto Blanco, Tuio, Gasteizko mendietan. Osa, daude proiektu pilo bat, orduan, ba, horren aurrean, ba, egiten ari gara, edo guk esaten duguna da mendietan ez direla holako proiektua jarri behar eta ba, beste leku batzutan jarri behar direla eta gero ere bai ba, kontsumo aldetik eta hori ba, beste modu bat, ez? Ez da Araban bakarrik, Nafarroan ere, naiz eta proiektu pilo bat dauden jarrita, ere bai, ari dira ateratzen proiektu pilo bat, ez? Bai eolikoak eta bai fotovoltaikoak. Hemen segun eta ze kolore hauek dira eolikoenak eta kolore hauek dira fotovoltaikenak. Eta Nafarroan momentu honetan elektrizitatea saltzen dute bat, normalean proiektu berriztagarriekin edo sortutako elektrizitatea, baina ara ere sortu, osea, proiektatuta daude proiektu pilo bat edo berriro jartzeko. Gero ere bai, ari dira ateratzen proiektu pilo bat fotovoltaikenak, ez? Hau Araban dago, hemen ikusten da Miranda, edo, kokatzeko, eta dira 50 hektare inguru, edo. Hau zien lur zaiak eta kendu zuten lur guztia, eta hor jarri zituzten fotovoltaikak. Esan digu Jonek ere, hemen jarri nahi dituztela 8 hektarea fotovoltaikekin. Egun hemen. Vale, ba. Egun hor, eta sortzi hemen. Sortzi hemen, sortzi, bai. Hau da 50. Baina jarri nahi dute beste bat, 50. Hau zen eremua, plakak jarri baino lehen, eta ba, lur guztiak egin duzuten, eta ben jarri zituzten plakak. Hemen dago ekienea, Araban, eta hemen ekiola. Hori da, baina izango dira antzekoak. Hemen dago Iberdrola, Eusko Jaurlaritza, Aldundia eta holako jendea, ez? Ideia bat, bueno, hau da, lehen ikusi duguna, ez? 24 megabatiokoa, 45 hektareakoa, eta hemen, 100 hektareetan jarri nahi dute, ekienea deitzen dena, 100 megabatiokoa. Orduan, bueno, 100 hektarea baino gehiago dira, ostet. Eta ez dute pentsatzen edo jartzea hemen teilatuetan, ez? Edo hemen dago poligono handi bat, Arasur, hemen dago Mirandako poligonoa, eta ez dute hemen jartzen
olako parke bat edo olako plakak ez dituzte jartzen, eta jartzen dituzte olako lekuetan, ez? Ikusteko lekua hau da. Osea, begira nola dagoen hau poligono bat, beste poligono bat, autopista bat, beste autopista bat, beste bat eta beste bat, lau autopista, ez? Eta hemen trena, eta hemen dikaren ere, eraikin nahi dute HTA, eta olako lekuak egiten direnak eta ba, estali nahi dituzte plakekin ere bai orduan. Bueno, ze hasi ginen ara bizirik bezala, oza, mendiak azke bezala, baina gero ikusi genuen olako proiektu asko zeudela eta erabaki genuen batzea araba bizirik edo. Eta pasen urtean egin ginuen manifa bat Gasteizen eta bueno, nahiko ondo atera zen. Araba bizirik ere dago HTko mugimendua eta adibidez, ez, hau lautada, arabako lautada da. Hemen ikusten da beltza HTan, osea, gaur egungo trenaren ondik doan eta hau da HTa eraiki nahi dutena, ez? Osea, alboan ez da kainugo zentzurik, ez? Eta hori Araban eta Nafarroan horrela egin nahi dute. Gero ere, ba, esate dute pantanoetan edo jartzeko plaka, bueno, ez da lehen nahi dute dena plakekin eta bendi guztiak ere eolikoekin. Gero ere ari dira ateratzen proiektu batzuk, ba, negutegia jartzeko Araban. Negutegia hauek egongo dira beti 27 gradutan eta herri horietan udan igual egiten du 25 gradu, baina neguan egiten du 5 gradu, ez? Ez dauka zentzu askorik. Eta azten dira 60 hektareekin edo, baina gero igual bukatzen dute horrela. Gero ere bai, eukaliptoaren kontrako jendea ere batu da Araba Biziriken eta ba, ikusten ari gara hemen, ez? Nola pinuak doazen beraka eta adira jartzen eukaliptoa. Gero beste bat atera zena pasaren urtean, ez? Goitetzeko linea hiru edo atera ziren. Zitaude enpresa batzuk eraikin dituztenak hemen Zaragoza aldean euriko pilo bat, ez? Amabi parke edo, Amabi zentral. Eta hortikan, atera nahi dute elektrizitatea, Nafarrosoa zeharkatuz, hau da Iruña, Altsasuraino, eta Altsasutik Gasteizera, eta beste batetik, taka, hor Gatikaraino, ez? Hau da Gipuzkoa, ez? Eta beste linea bat hemendik beti Gasteizera, eta beste linea bat ia ez baten minu, no. Proiektuak dira pilo bat ateratzen ari direnak energia berriztagarriekin lotuta edo aitzakiarekin edo. 2009an, bueno, 2002an egin zuten PTS bat plan territorial sektorial edo lurralde plana edo lurralde plan sektoriala edo, ez dakit nola egiten. Eta agertzen ziren kokaleku pilo bat, ez, hor plan horretan. Eta ja egin zuten, azterketa bat, esan ez, ba, hemen digora, ja zala nahiko kaltegarria ingurugiro dintzat, ez. Baina, 2009an, Eusko Jaurlaritzan, edo ez, parlamentuan, atzera bota zuten PTS hori, baina, hala ere, 2020an, etorri dira, ba, olako proiektuekin, Arkamoekin eta Iturrietarekin. Eta 2009an ja esan zuten, aztertu zuten bi horiek nahiko kaltegarriak izango zirela jartzea, baina etorri dira berriro proiektu horrekin, ez? Gero esateko, ba bueno, hauek entzuten ditugu, baina besteak aurrera, ez? Orain ari dira PTS berri bat egiten, baina logikoena izango zen lehenengo PTS-a egitea eta gero proiektu guzti hauek edo aurkeztea, ez? PTS batean begiratzen duzu non dagoen haize ona edo non egon daiteke leku bat ez dena oso kaltegarria ba ingurugiri aldetik edo jendearentzat edo herrientzat ba hartzeko lako gauzak, baina ari dira aldrebes egiten, ez? Lehenengo proiektu pilo bat agertzen ari dira eta bitartean PTS-a egiten ari dira eta esate dute igual 2024-ako egingo dutela. PTS horretan, PTS hori ja dago ikusgai, ez? Dago ba lehenengo plan bat edo. Orain egin daitezke alegazioak eta hori, baina
ja agertzen zaizkigu kokaleko batzuk, ez? Hau gorriz agertzen direnak dira honenak edo leku honenak, baino urdinez agertzen direnak badira beste leku batzuk, ez? Hemen adibidez dago Urretxu Zumarraga eta agertzen da hau, agertzen da bi hauek, bat, pam, pam, hemen Zerain ondoan, hemen Plantzi ondoan ere bai, eta hemen begira, zelako linea jarri nahi duten, edo aurrik ikusten dute behintzat. Eta hemen ere baineko nahiko handia, ojarindo eta hori da. Hemen dago Berastegi. Eta... Orduan, orain ikan, bakarrik atera dira Gipuzkoan bi proiektu, baina hau ari dira ja begiratzen edo aztertzen hor jartzeko. Orduan, interesgarria da hau aztertzea, PTSR. Gero horretaz aparte atera da Tapia legea, ez? Tapia legea da, ez da lege, lege bat, baizik eta da, dira hainbat artikulu jartzen direnak beste lege batzutan edo, baina ematen diote Tapiak eramaten duen departamenduari edo botere guztia, ez? Adibidez, Zumarragako udaletzeak ez du nahi hor jartzea, mendi horretan jartzea eolikoak, edo Urretxuko udaletzeak, eta gainera PGU-n, Plan General de Ordenación Urbanan edo, dago aurre ikusita hor ezin direla jarri. Ba, etortzen da enpresa bat, esaten du nahi duela jarri, eta Tapiak esaten du, ba hori interesgarria da, eaerako edo jendearentzat, ez, bere ikuspuntuz, eta jartzen da. Hori da nahiko txarra aurka egiteko. Gero hori, ba, abenduan agertu zen berri hau, ez? Bi zentrale horiko jarri nahi zituztela Gipuzkoan, bata Buruzai izena, eta bestea Trekuz izenarekin, Buruzai Azkoitia eta Zumarraga artean, eta Trekuz, ba, hemen Urretxu eta Antxola artean. Jonek esan duen moduan, Elgeako errotak dira 60-50 metrokoak, ez? Orain jarri nahi dituztenak dira 200 edo 200 eta 20 hemengoak. Hemengoak 200 eta 20 eta besteak 200. Orduan asko handiagoa dira. Hau ikusi dugu lehen, irimoko irudi bada. Hemen jarri nahi dituzte bi haize errota erraldoi hori. Memoria txiki horretan leku batean jartzen du 200 eta 20 metrokoak izango direla eta beste batean 200ekoak. Orduan ez dago argi zeintzuk izango diren, baina 6 megabatekoak, pues, igual dira 200. Hori da berdina, baina beste mapa batekin. Hau da, bestea, ez dakit nola egiten den hori. Eta hemen agertzen dira koordenadak. Lehen ikusi ditugunak Google Earth-en. Izango ziren hemendik, Irumugarri eta Izazpi edo hortik. Urretxu eta Azkaitia. Eta gero, bi zentral horiek sortzen duten elektrizitatea eraman nahi dute Onea. Ormaiztegiko zentralera edo. Esate dute, lurrazpian eraman nahi dutela, baina bueno, hori ere ikusi behar da. Eta ze kasualitatea dagoela hemen HTA agertu dut, ez? Hau da Gorobeleko irudi bat, beraiek egin dute eta nahiko ondo dago holako irudi batzuk egitea jendea irudikatzeko nola geldituko ziren mendiak, ez? Holako errotekin, errota handiekin. Eta holako proiektuek azkenean eramaten dute jendea edo baserriak edo ustutzea, ez? Ze holako zaharrata, holako ez da hor bizitzeko, igual lehenengo jendea dagoena hor bizitzen mantenduko da, baina bere semea labak eta hori jungo dira poliki-poliki. Gero gaztientzat nahiko kaltegarria da ere bai, hau da Nafarroko poligono bat ere bai, eta hau da miru gorri bat, dagoela arriskuan.
Eiltzen dira urtero milioi bat edo gehiago. Ez milu gorriak, baizik eta gaztiak, eh? Gero goiten txoko lineak ere ikitzen dira, hemen esate dute, lurazpitik jungo dela, baina, bueno, ere bai, ba, egin behar dute bide bat edo esate dute aprobetatuko dituztela pistak eta eramateko hortik, baina, bueno, ikusi behar da. Bueno, hemen egiten ari bidea baita Legazpi aldean eta bidea baita goiten txoko lineak, eta, bueno, bidea aldean. Ba, hemen logo goiten txoko linea da, leku guztietatik, eh? Eta, esatute dut. Hau da adibide bat, ez? Hau da Arkamokoa, egin nahi zutela hemen, mendia hauetan, eta gero goitentzeko linea bat, 16 kilometrokoa onaino, ez? Eta gurutzaten duenean baso bat, ba, eskenean egiten dute franja zabal bat, horre kentza dituzte zuaiz guztiak, eta holako irudiak, ez? Soltatzen dira, edo. Gero kontuan hartu behar da, hemen dagola autopista bat, ez, Hegaztien autopista bat. Bai juteko gora orain, adibidez, kontrapasan edo, eta bai bera juteko legua pasatera Afrika aldea, ez. Hemen ikusten dira bi marra nahiko potoloak, ez. Pero beste batzuk pasatzen dira hemendik, baina hemendik pasatzen dira Hegazti pilo bat. Ez da berdina jartzea hemen haize errota zentral bat edo hemen, ez da azkenean pasatzen dira askoz gazti lehiago emendikan, ez? Eta daude gazti asko, ba, arrezko. Adibidez, nire agertzen da Arabako aldundia, askatzen boleri arrano bat, eta, baina, bueno, orain jarri nahi dute atzazetako zentrale olikoa kabi baten ondoan, oza, que, bueno, deko... Pero ugatza ere bai, pasatzeko ugatza dago Pirineotan, eta ari dira saiatzen pasatzea Kantabria sistema, o sea, no dicen, picos de Europa eta hori, baina claro, hemen jartzen baituzu aizarrota pilo bat azkenean ezin da pasatu edo hiltzen dira bidetik. Nola jartzen dituzten beti mendizerretan eta ba egite dute esi efektu oso bortitza. Hegaztientzat. Gero, holako erraldoiak jartzeko, ba behar dituzte holako zapata handiak, ez? Hemen ikusten duzu kamioi hau. Ba, hemengoak jartzen du 24 metro edo zabalera usteet eta 4 metro lodiera jarri behar dituztela, irimokoak. Gero mendien privatizazioa, sortzen da, azkenean mendioi dira guztionak eta horako enpresek edo ba, erabiltzen dituzte horre jartzeko eta ja jendea juten da gutxigo, ez? Ja da, jartzen duzu horre zentral bat eta, bueno, privatizatzen da pixka. Hau edira ere oso katxarro handiak eta ba, ideia bat egiteko, ez? Ba, zuaita baldin badira 30 metrokoak, pues, claro, holako erraldoiak ematen dute paisaiarako eta hori ba, industrializatzen dute mendia, ez? Da, nahiko gortitza. Gero gauean, 150 metro baino gehiago badituzte, jarri bat dituzte hiru baliza. Orduan gauean daude denbora osoan hor argiarekin eta beraiek, hau da beraien plan batean, osea, bai, beraien proiektuan agertzen den horri bat, ez? Eta esate dute creará un impacto visual incluso mayor que lo ocasionado durante el día, incrementando las tasas de colisión de aves y quirópteros. Ze beraiek egin behar dute estudio impacto ambiental bat eta jartzen dituztelako gauzak gero Eusko Jaurlaritza edo ministeritzak bide emateko edo ez. Hemen ere jarriko dute egingo dute estudio impacto ambiental bat, kapitalaren energi edo eta egongo da aukera igual egiteko alegazioak edo egiteko zeo zer, ez? Ze hori egin genuen ere Araban eta lortu genituen 25.000 alegazio eta ba ematen dizu pizka bat aukera ba, jendeari azaltzeko eta gero esateko ba, jo, ba, dago, eta, oza, dago jende pilo bat honen kontra, ez? Gero holako erroten behar dute olio pilo bat eta ba, beti eskapatzen da nahi kotxo, pasatzen pasaretea ergegatik eta hori, beti ikusten da hemen beltzez margotuta, baina batzutan erosten da olio pilo bat, ez?
eta erosten da olako lekuetan, ez? Mendi goiko mendietan nun hori erosten den ura erabiltzen da gero edateko ba herriak eta hori, hau da Eusko Jaurlaritzako mapa bat akuiferoen urratze arriskuari buruz edo eta begiratu non jarri nahi dituzten ba Azazetako zentral eolikoa, Iturrietakoa, ba hemen, ez? Leku zaurgarrienetan edo. Gero pista berriak ereki behar dituzte eta ez olakoak, hasik eta asko zabalagoak. Zue pasatzeko olako kamioiekin eta ba, behar dute oso zabalera handia, ez? Adibidez, Labrazako parke zentrala egiteko hemen jartzen du, ez? Longitud de caminos 6.000 metros. Baina superficie de afección de caminos 72.000 metros cuadrados. Horrek esan nahi du, bidek izango dutela bataz beste 12 metroko zabalera. Bidea gehi kuneta gehi azkenean 12 metro erabiltzen dute, ez? Nahiko zabala. Gero impactu akustikoa ere oso handia da. Hau ere da beraien irudi bat ere bai, enpresaren irudi bat, Labrazakoa. Eta hemen ez dira oso ondo ikusten herriak, baina hemen barruan daude herri batzuk ere bai, ez? Beste ideia bat egiteko, hau moldatu genuen guk ikusteko herriak, ez? Hau da Azazetakoa eta hau da Iturrietakoa erekin nahi zuten, ez? Hau bertan bera gelditu da, baina hau esan dute nahi dutela bikoiztu unaino. Orduan, bueno. Eta hemen barruan agertzen dira herri pilo bat, ez? Berdez dagoena da dira herri, dira herriak dira. Orduan egotea egun osoan hemen zerrata horrekin, ba ez da erraza, ez biziteko. Horregatik esaten nuen lehen, ba, azkenean herri hauek edo hemen igual kasu honetan Gipuzkoan egongo dira baserri gehiago, ez, eta herri gutxiago, ba azkenean hemen bizi den jendea ba joko da beste leku batera bizitera. Eta ez da berdina egunez edo gauez, ez? Azkenean gauez ez badago inungo zaratarik edo, ba entzuten da askoz gehiago, ez, zarata hori. Gero ere aldatzen dira haizeak ere bai, holako errotekin. Eta gero ba apurtzen direnean edo ba botatzen dituzte zabortegietara, ez? Hemen ikusten duzu nola dagoen buldozer bat tapatzen hauek. Hau botatzen gainean eta tapatzen. Esatu dutelako ez dela gero sostenible, un mercado muy competitivo y es mejor sustituir las palas. Gero ere, ez dute kontuan hartzen kultura ondarea, ez? Ze adibidez, ba, hemen da Iturrietakoa, ez? Baina zegoen trikuarri bat, tubulo de San Juan, Benirra, hainbat gauza ez dituztenak kontuan hartzen, ez? Eta horako mendietan edo mendipuntetan egoten dira nahiko txo. Horren ere, hori ere, bada, garrantzitsua begiratzea, ba, esateko, ba, hemen dago trikuarri bat, hemen dago, ez dakit, kontra egiteko. Eta nortzuk ari dira holako egitasmoak aurrera ematen, ba, oligopoliokoa enpresa batez ere edo beraien sozioak edo, ez? Eta hau egin genuen orain dela bi urte, esaten zuena que había subido un 77,5 en 15 años, baina orain ez dakit zenbat izango den, ez? Igual 200, 300, 300 edo ez dakit zenbat. Araban batez ere da Iberdrola eta holako enpresak holako proiektuen atzean daudenak eta bueno. Hemen kapitalaren hiergi edo enpresa horiek ere bai ba igual jartzen dizute zentral eoliko bat, gero gaizki doa, gero aldatzen dute izena, gero ez dakizu eta hor gelditzen da dena. Gero askotan esaten dute enplegua sortuko dutela, ez? Baino ari ziren holako proiektuak ateratzen, adibidez Galizia, daude pillo bat, eta Siemens Gamesa se fue de Galizia y Cuenca, no sé qué. Hemen ere adire ateratzen, eta ja Siemens Gamesa funda Madrilera edo. Gero Arantxa Tapiak esaten du, hori, que la inversión de los parques, bueno, el correo, la inversión de los parques eólicos rondará los 250 millones y dará aire un sector de 4.000 empleos. Beti jokatzen dute horrekin, baina
Baina, azkenean hori ez da egia, hori dira enpresa multinazionalak eta juten dira alde batean edo bestera, seguretan hor ze nahiago duten. Adibidez, ez, ba, Lugon mura zen edo, dauzkate errotapillo bat eta orain dela 25 urte ziren 60 bueno, jitsi da erdira, ez, populazioa. Gero badago beste gauza bat, berriztagarrien burbuia deitzen dena, ez? Orain estatu espainiarrak jarri nahi ditu, egin du plan bat 2020-2030 jartzeko, ez dakit zenbat gigabatio berriztagarriena. Baino urte batean edo urte eta erdi atera dira igual bikoitza edo atera da. Gigabatio bikoitza. Orduan, hori ateratzen planak leku guztietan, ez? Eta hori zergatik da, ba Europar funtzak edo ba hartzeko. Eta, bueno, nola, itzen dimar da alternatibetaz eta hori, ba, bueno, gero izan dut goien errekoek asko zobeto, baina alternatiba bat bada ere, ba, guztia olako mendiak eta olako lekuak ikutu gabe, bai, ez? Ba, gozatzeko ze, badako agudena ja oso industrializatuta eta hori, eta jendea juten da, ba, pase bat ematera mendiga, eta, pues, behintzate gotea zer ikutu gabe edo industrializatu gabe, ez? Gero garrantzitsua da kontsumoa jaistea, ez? Azkenengo 1 urtetan edo biderkatu da 12 bide 12, ez? Eta azkenengo 40 urtetan ba bider 6 edo uste tolako zer orduan horrela ezin dugu jarraitu, ez? Eta adibide bat jartzeko, ez? Bitcoin edo ez dakigu zer, bueno, balio du igual espekulatzeko, ez? Ba 2019an kontsumitzen zuen Belgika baino gehiago. Eta zegoen hemen, ez? 88 terabatio ordu. Baino urte bat beranduago 128 terabatio ordu. Ia zegoen hemendik. Eta ideia bat egiteko, ba estatuan dauden zeuden 2019an zentral eoliko guztiek sortu zuten 50 terabatio ordu. Orduan ez da ez da erdia, ez? Ez du balio. Ez da Bitcoinaren erdia kubritzeko ez du balio. Osea, que beteko ditugu mendi guztiak holako gauzak edo elikatzeko, ba, ezakit. Eta, bueno, alternatibak ere, bertako eta garaikoa, izolamenduak, ez dakiz, trena gaurkotuta ez egin eratzete bat, edo, komunitate energetikoak edo ja antropizatuta dauden lekuetan jartzea plakak eta ez jartzea pues zelaietan edo olako lekuetan edo beste errota modu batzuk, ez? Ez hiltzeko hegaztiak edo eta ba bueno, hau goierrekoek esan goizute, baina adibidez, ez? Alemanian, ez? Wheels for Cyclists, edo horre daude 11 errota eta 11 errota horiek dauka kooperatiba batek edo dauka energia, osea dauka jendea, ez? Eta sortzen dute 4,5 milioi euro urtean jendearentzat. Eta Katalunian daude 42 errota batea Katalunian eta ematen diete 250.000. Ez nahi dut. Adibidez, Zumarragak edo Urretzuk esaten du, jo, ba, igual jarri nahi dugu mendi horretan errota bat. Ba, jartzen badu udaletzeak lortuko du holako zehozer eta ez hau. Kalboko enpresa bat etosten bada emango dio hau, baina jartzen badu kooperatiba batek edo jendeak, ba, azkenean sortzen da askoz diru gehiago jendearentzat. Hau da, Katalunian egin duten errota bat. Eta, bueno. Ba, hau dira irudi batzuk 2009koak. Eta lehen bezala, ba, aukera dago
proiektu hauek gelditzeko, ez? Eta ja, dira pasaren urteko mobilizazioak egin genitunak hor araban, ba, mendi martxak, edo manifestazioak, edo konzentrazioak, muralak ebai, eta hau da Araba Bizirikoko manifa egin genuna, eta gero Tapiaren legea ez da baiatu zanean bai Gasteizko udaletzean, bai parlamentuan, ba hori egon ginen ere. Eta zin maz, ba, bueno, txiko diet egon ginerrekoi, eta gero zizo badira badaude, ba, bai egon gara. Vale, bueno, atzaldeon, eta, bueno, hierta bizo, bueno, maskaria gaitzen. Oier eta biso gatoz Goiener taldetik, eta bueno, gu pixarek ekarriko duguna da, bueno, gaur egune bizitzen gauzen transizio energetikoan, edo bizitzen gauzen larrealdi klimatiko honetan, ba, alternatiba, bale? Ez dakite Goiener ezagutzen duzuen, seguramente menen txauzien batzu bazki izango zarete, igual beste batzuk ez, orduan, ba, bueno, pixkat eko dugu azalpen orokor bat, bale? Nik azaltuko dugual, Goiener ba, sortu eta ba, gaur egun ba, zer garen, eta gero oier sartuko da ealor tekniku haurien, bale? Zagatik pasatzen dago da, no? Bale, Goiener da, bori, irabazi asmori gabeko herritar kooperatiba bat, 2012 urtean sortu zela gizarte mugimendu moduan, Euskal Herri mailan ba momentualetan ba hori zen bizkate energia ba kontsumo energiaren kontsumoaren bueltan ba bueno bizkat pentsatzen zauzen Euskal Herri mailan pentsatzen zauen jentia elkartu zen eta ba bueno okurriru jakien ba bueno gaur egun EAek eta Nafarroak badaukiela gaitasun nahiko euren energia sortu eta kasu horretan ba merkaturatzeko eta gainera hori zen ba daukogun energia ba sistemak edo behar zauela ba aldaketa bat, ez? Badakigu gure energiaren jabetza, energia enpresa hundien eskuetan dagoela eta hori ba gure ganatzeko. Batik, orduan, hortxe, 2012 urtean Goierrin bertan inkubatzen da proiektua eta bueno, ba, sortzen da Goiener. Momentu horretan, helburua zen energia sortzen hastia, bale? Baina, orduan PPek jarri zauen impuesto al sol, ba, lege famoso horrek, ba, proiektu ez zegoen viable itzen, orduan aktibitatea alrebes hasi izan. Merkaturatzailea montatu gauen, hau da, osea, guk momentu horretan gure bazkidei etxeetara ekartzen zotzagun energia guztia merkatu energetikoan erosten gauen, osea, energia berriztagarri dun ziurtagiri batekin eta gero 2018 urtean ja impuesto horik induzanean eta hasi ditzen gure energia sortzen. Bale? Entxo gora bera, hori izan zan sorrera. Aipatu moduan, kooperatiba izanik gure bazkideentzat ehuneko ehun berriztagarria dan energia merkaturatzen dugu eta sortzen dugu, bale? Teknologia desberdinetatik eratorretako energia. Zer esan nahi daue, hori zen, bazkide izatea edo Goiener kontsumitzaile izatea, kooperatibara egin behar dela aportazio ekonomikoa 100 €, horrekin bazkidetzen garela eta hortik aurrera gure kontratuak, etxeetako energia kontratuak kooperatibara pasatu aldugula, bale? Bueno, este datu batzuk esatearen zerretik jaixo zen Goiener, hau honek datuek egisa da, endela urte batzutakoak diesela, igual portzentajeak pixkatu betuko zen, baina ez askoz gehiago, eta bueno, esan aldugu, EAek, kasunetan da, Euskadik dauken menpekotasun energetiko oso ondixi dela. Osea, gaur egun EAen kontsumitzen den energiaren 85%-a kanpotik ekartzen da. Asko ekartzen da Frantziatik, zentral nuklearretatik, eta bueno, nek gure dago esan, igual ontsi bertan 1.7 bakarrik sortzen dugula hemen. Eta bueno, hori sortzeko gaitasuna badagoela, bueno, mendiak azetik azaldu duzuen moduen, ereduak anitzak diez, horrek ez da gura esan, transizio energetikoan titulu horretan edo zer gauz banargarri xedanik, baina argi dagoena da transizio eman behar dela, eta energia hemen sortu behar dugula, eta pixka gero IRK-a salduko dago, guk ze planteatzen dugu.
Horrek suposatzen da, osea, energia kanpotik ekartzen gabitzen bitxartian, aberastasuna be kanpora bialtzen gabitzela. Osea, beste herrialde batzuta da eta gainera enpresa hundixi monopolioei ba mundua hondatzen eta gerrak sortzen dabitzen enpresei eta hemen sortzen dugun ertzen dugun dirua, azkenean ba kanpora bialtzen dugula hemen inbertitu barik. Horrek ba inpaktu zuzen badaukela ingurugiroan, ze ba orokorrean 100% handi baten ekartzen da energia eratorri ez berriztagarrietatik dator. Horrek suposatzen dugu bai, ba ez dagoela gure eskuetan, ez? Gure energia edo kontsumoaren jabetza. Eta ba hori, ba pixkate kooperatiba sortzearen arrazoia be hori da, ezta? Azkenean kooperatiba ta bazkide izaten garen momentuan, ba hori zen, enpresak hartzen dituen, eta kasu honetan kooperatibak hartzen dituen erabakiak bazkideen eskuetan dauzela. Gainontzien Euskal Herri mailan eta bueno, ba estatu mailan eta mundu mailan ematen da, ba beste fenomenoa da, pobreza energetikoa be ba existitzen da eta hori ba kooperatiba be bizibilizatu gure dau eta bueno, ba Goienerrek programa bereziak sortzen ditu, ba Euskal Herri mailako udaletxe desberdinekin, ba bueno, situazio honetan dauden pertsona hauek bai, ba kontratu duinak eduki ahal izateko. Eta bueno, guzti honekin ba gure duguna da ba jendearen eskuetan egotia alde batetik ba energia kontsumoan hartu aldiezen erabakiak eta ba gero ba militantzia honditzea egiten dugula gure ofizinetan edo hitzaldien bitxartez hori xe jentiari ba ekartzeko ba zer da bien gertatzen ba merkatu elektrikoan eta bai kontziente izateko ba guk egunero bueno hilabetero ordaintzen dugun faktura horretan ba dugun kontsumoa ba nondik datorren pixka torbe bai behar dugun leheneko ekintza hori dela, aipatu moduan energiaren kontsumoa ba murriztu eta ba bueno pixkator lagundu sentsibilizazioa egiten dugu eta gero daukagun fakturak ba duindu bai, ez? Askotan oinarrizko edo oinarrizkoak izan diezen merkaturatzaile askok ba alde batetik potentziak oso altu egiten ditugu kontratu eta horrek suposatzen dau termino fijo baten dirutzak izan ditugula hilabetietan eta gainera egiten ditugula behar ez ditugun zerbitzua kontratuta. Orduan pixkat hortik bai ba laguntza ematen dugu. Hau irudi baten ba sortu gitzenien Goiener moduan merkaturatzaile bat gitzela, baina bueno, gaur egun Goiener taldea, osea talde badala eta hori zen merkaturatzaile, osea energia ba energia merkaturatzen dugula, ba hori zen energia sortzen dugula eta hori zen berez Goienerrek ebendala 10 urte sortzen zen beste helburuetako bat zen, osea kooperatibako bazkideek kontsumitzen zabien energia guztia sortzeko gaitasun aukitzia. Gaur egun izango gara 16.000 bazkide gutxi gora bera, 20.000 energia kontratu kudeatzen ditugu eta, osea, ontsa bertan gure portzentajea oso baju dau. Tartien bai, osea, kriston dirua bidalako energia berriztagarrixi eta hori energia sortzeko, baina bidian gauzela eta hori dela pixka gura kostua. Eta gero bestaldetik dauz, elkartea edo horre, ba bueno, energian buelta, proiektu sozial desberdinak garatzen ditugu, ba bueno, eskoletan, ba mugikortasun ba pixkat jasangarrian bueltan bebai ba bueno proiektua hartzen ditugu eta da guzti horrek ba sortzen dago gehiena. Vale, da nun kokatzen da. Mapa honek egiten duguna da pixka sensibilizazio aldetik bebai, ba bueno, merkatu elektriko da igual azkenengo urtietan jasaten gabitzen ba prezioen igoeraren ba bombardeua, ez? Ba badakigu ba Iberdrola astea aldeantetik entzuten gabitz gauzak ez dudatzela ondo. Orduan, saiatzen gara ekartzen zui ba pixkat nola dagoen antolatuta Espainian sistema elektrikoa. Orduan, lau ataletan banatzen da. Lehenengo gu eta azkena, osea, energiaren sorkuntza, berdin da teknologiatetik eta merkaturatzailea diez libreak diezen atalak, hau da. Edozein enpresak sartu alda eta sortu alda energia eta berdin merkaturatzaile bat sortzen baduzu, merkaturatu aldozu, bale? Merkaturatzea esaten dugunean da, ba, Goiener eta beste ba, ezagun danak ba, hemen gauz, bale? Goienerren kasuan esan duen moduen gauz sorkuntzan eta merkaturatzen, hau da, gure kasuan guk energia berriztagarria bakarrik sortzen dugu, teknologia desberdinetatik, eta momentu honetan solarra, fotovoltaikoa eta hidraulika erabiltzen ditugu. Baina beste aldetik egongo litzake, bueno, bestelako ba, teknologia ba, askotan eratorri fosiletakoak, ezta? Eta gero, tartian, osea, energia sortzen den espaziotik, gure etxeta energia euki arte, dauz bi bloke. Egongo litzakela garraio eta banak eta honek diez, ba, pribauak diezenak, bale? Hor dauz, energia, osea, estatua eta estatuak aukera ematen dutzen, enpresa hundixak. Ba, kasu honetan,
Euskal Herrian, ia leku danetan, banaketa izango litzakela Iberdrolana. Bale, orduan, ba, hori zen. Bai, hori zen. Gure fakturetan, guk ordaintzen duguna da, faktura hemen egongo litzake, bale? Gure etxeetan jasotzen dugun faktura egongo litzake, energiaren terminoa dela guk ordaintzen duguna gure kontsumoagatik, eta gero, hilabetero ordaintzen duguna da, banaketari edo distribuidorari, kasu honetan Iberdrolari, ba dirua, takata-takata, gure kontadoren gatik, gure etxe bizitzetakera, kabliak eta ba, martxan egoteko, eta hori guztia. Bale. Ba, pixkatu sakontzeko, gure sorkuntza proiektuetan, ba, aipatu moduan, gero hile sartuko da pixkatu autokontzumo edo energia fotovoltaikoa sortzeko ereduan, 2018an hasi ditzen dien sorkuntzako proiektuak sortzen, Goierrek planteatzen zauen, ba, modu kolektibo baten itia, ez? Alde batetik, ba, pertsona guztixok ez daukogulako aukera gure teiatuetan ba, plaka jartzeko orduan, ba, kooperatibako kontsumitzaile izan da nolan parte hartu aldot, ez? Azkenean energia hori sortzen, honi kontsumitzen duten energia hori sortzen. Ba, Goierrek egiten dagoena da, EAEN modu distribuitu baten leku desberdinetan, instalazioakin, iten ditugun instalazio guztiak teiatuetan diaz, ez dugu lurrik erabiltzen, eta iten duguna da proiektu horre guztion artean finantzio, bale? Osea, Goierreko bazkidean pertsonatek, bueno, sorkuntzako proiektuen bazkide inda, bere ekarpenak inalditzu proiektua finantziatzeko. Eta gero urtean iten dana da, batzarro korrean erabakitzen da, baina uneko biko sortzen da, diruaren balioaren bueltan egiten jako uneko biko interesa hori da. Tordu lortzen duguna da, pixkat guztion artean proiektu honek finantziatzen joatia eta edanon artean kontsumitzen dugun energia sortzen joatia, bale? Gaur egun, ja proiektu pilo bat dentsuk martxan, ontsi bertan beste deitzotzagun lehio bat edo izan duetzakena, dirua jartzeko beste lehio bat zabalik daukogu, eta provintzia desberdinetan proiektu desberdinak martxan, eta tartien Hernanin daukogu mini hidraulika bat, bertan doa izotzen dugula energia modu teknologia horretatik. Proiektu hidraulika kasuan den, hidraulika txikien kasuan, Goierrek egiten dagoena da, martxan dauzen hidraulika reakondizionau. Dala, berriak sortu barik, dauzenak fiskatori restaurau eta horrik erabili. Beti badakigu, eta lehen ipatu moduan, ez? Osa, behar dugun energia kantitatea, kristona dala, gizarte moduan inbiogun lehenengo pausu dala, gure kontzumua fiskat responsabiliago izan eta asko gutxitu, eta behin gutxituta daukogunea energia hori sortu, ez? Eta sortu behar dugu, ahalik eta gutxien, inpaktu gutxien, sortzen da bien bai teknologia eta moduekin. Orduan, pixkat, Goierrek planteatzen duguna da, fotovoltaikoen kasuan, erabiltzea teilatuak, eta hidraulikoen kasuan, dauzena, pixkat, rehabilitatzea. Oiartu. Bueno, atzaldeon. Nuke azalduko zuetapur bat, autokontsumue eta ero energia berriztearen komuniariek. Autokontsumue zehatik azaltzen dugu? Ba, periodikoetan eta telizteten eta esaten dugu ginen komunia energetiko bat zabaldu da, hasi da, sortu da ez dakin nun, kasu geixen-geixenetan, holako gauza bat indiago hilako besteik ez. Eta esplikatu zuet. Autokontsumue zer da? Autokontsumue da, plaka batzuk, errotatxo bat, mini hidraulika bat edo jarri, eta 500 metro gueltan dauzenek erabili alizetien norbere kontsumua asetzeko. Baina, sortzen den momentuen kontsumitzia. Ez dago alixo, gorde leike bat eixetan eta, baina ondikan hori karu eda, baina ez dago alixo sortu eta gero, egunez sortu eta gero gabien kontsumitu ez. Sortzen den momentuen kontsumituteko da. Eta zera kontsumitan daldaz, bi mota edo gran orokorrien izan da. Alde batetik dago, norbanakua, eta norbanakuena, modu simple baten esplikauta da, teiatu jarren duzu plakak, inbersori egiten dago, hemen sortzen den korrentie, zareko korrentiakin, sinkronizau, eta hemen dago etxie, eta gero hemen dago kontagailu. Orduen, hemen sortzen dana, hemen kontsumu badau, hemen kontsumiduko da. Espada kontsumitzen, zarera doi, eta kontagailuek kontagu egiten dago. Hemen sortzen dana,
etxeko konsumoa baino txikinago baldin bada, falta dana saretik hartzen dago eta kontagailu konta egiten da. Eta hemen ezpada ezer sortzen, bueno, basaretik dator. Ta horri gero fakturan refleketan da perfectamente. Kontagailu horretaki dana. Eta kontagailu honek esaten dagoenekin, merkaturatzaileak egiten dagoena da fakturiein. Kontagailu Iberdrola distribuzioena izan arren be, gauzak hor formal, osea, formal informazio formala egiten dago eta gauzak funtzionetan dago hola, samur. Eta hori nik oinala xe dute jarri nagoen da fakturanik igarten da plaka edo kotxuta. Gutxi gora bera, konsumitzen duzun energian uneko 25 edo aurrezten da, gutxi gora bera, hori izaten da numero normalena. Baina norberantzat plaka jarti edoko desventaja handi bat. Eta zer da, zu pagetan duzula danan, eta hemen plakas aparte inbertsori edo, dau ingenieritzako lana, dau permisuek, dauze, diru laguntzaek, dauz, eta normalen izango zen, norberantzak bakarrik jartzen bat niko zu, 2.000, 4.000 euro gaztetie, baina beste modu baten gabe egin je, beste gauza bat. Eta hau dut konsumo partekatuek, bale, hau norbanakuek, eta hau partekatuek. Eta partekatuek ze lafontzionetan dago? Bueno, bajartzen die plaka batzuk, eta plaka horretatik dator kontagailu batera. Eta kontagailu horrek kontatzen dago zen bat sortzen dago. Eta gero horra, ba, partekatu hortan, ba, asozietan die, ba, normalako batzuk, hornidura puntu batzuk. Eta hornidura puntu horrek, 500 metro gueltan egon lehikenak, ikendo bina da, plaka horretatik konsumidu, baina modu virtual baten esan daigun. Zela, bakoitxan kontagailu horretak orduro zenbat kontsumitzen dagoen. Eta partekatu hortan definitzen da nien ikendana da, bale, eta nire koefizientia zein da nire portzentaia. Bueno, ba, portzentai badagokizu, ba, adostu dozuena. Eta portzentai horrekin, adibidez, momentu baten, ordu baten, 1 kilovatio ordu sortu baldin badie, edo 10 kilovatio ordu sortu baldin badie, 10 kilovatio kubetalako instalazio ordu hortan, eta 1,10 hori badagokizu, zuretzat kilovatio ordu bada. Eta etxien ordu hortan, kilovatio ordua, konsumiru baldin bozu, pagokozu, 0. Kontsumiru baldin bozu 0,5? Ba 0,5 sobrago egiten die eta 0,5 horrek konpentzago egiten dutzu fakturan. Eta kontsumiru baldin bozu gehiago, ba pagaran duzu diferentzia. Zake, honen oso antzerako, baina hemen dauk autokonsumo nik izan zat, autokonsumo fiziko badagoela hemen realmente elektroiak hemen dik estoiaz, hemen di datozelako, baina hemen elektroiek, bueno, ba igual beste leku batera egongo die, baina kontabilidade aldetik, gauzak ondo funtzionetan dago, eta legie, ba, mejorablie da, baina momentu enten, 2018 edo aldaketa bat egon zan hor, gauzak, baina hau itxeko, inbila gozo bakar bada, papel baten hornidura puntua guzti zen, informazio jarri, bakoitza zein jan ikini, ba, bere HKPU edo KUPS hori, DNI-xa, izena, koefizientia, zeitoketa jatzun, eta norbere zeinadurie. Amar badie, amar zeinadura, eta paper hori, ez da ez enpresa bat, ez elkarte bat, ez da papel bat. Papel hori faten da industriara, faten da Iberdrola distribuzionena, faten da merkaturatzaileetara, ze kontratu aldatuen bida, eta behin hori formalizatu dago nien, jazta gazto gehiago hori, instalazio hori ordaino ikien duzu, bakoitzak erabakzea kolektibo horrek erabak ikien dagoen moruen, eta behin hori ordaino ikien dagoela, prinsipioz, ez da uz, ez da movimentu gehiago, ez da uz kontabilidade, oza, dana fakturetan, gauza, modu automatikun funtzionetan dago. Eta askotan, esaten dozkuena da, komunidad energetika, ja, bueno, Europako zentarako esaten dago, komunidad energetika bat, entide juridiko badala. Kooperatiba badala, elkarte badala, eta, bueno, ba, autokonsumo partekatu bat, sortzen dozu nien, hori, elkarte bat sortzie, edo kooperatiba bat sortzie, pentsau bida ondo, ze interes dauzen horren atzetik. Zeratik ikien da behin elkarte bat, zeratik ikien da behin kooperatiba bat, biherra ez da nien, hori bakarrik itxeko, bada. Autokontsumo edoko nabantaiak, di alde batetik, guk oinarte, ez dakit nondik egarten dugu argin jarra, eta bidien, eguneko gehiago galtzen da. Bueno, autokontsumoekin, ez da ezer galtzen bidien. Bidie oso motxa dalako, 10 metro, 5 metro, 5 metroko distantzia bada, hor, ez da ezer galtzen bidien. Baina, ez dakit bani, Valentzian dauzen zentraletatik edo Extremaduran dauzen fotovoltaiketatik edo nubaitxetik garten den argin jarra bidien galdu jendat. Ordu hori, abantaila bada autokonsumoan.
Beste abantaila bada, kontzientzia bat pizten dagoela. Hori, bai, ez da igualan zamburrari sinisten, baina behin daukotzu nien plakak, zaten duzu, ostra, eguzki xedau. Gaur egun gainera, aplikazioetan ipintzen duzu, zeure instalazioa, zenba sortzen da biten. Eta, ikusten bozu, sortzen da bilela, zaten duzu, ostras, ba, labadari jarri bilet. Ze, zero pagau bilet, labadari martxan jarri arren. Orduan, sortzen da kontzientzia bat, eta zeure kontsumuen moldatzen duzu, zeure sorkuntzara. Eta hori oso efizientia da. Aurrezpena emuten dau, klaro, zeu, sortzen duzunekin, kontsumitzen duzun bitiartien, ba, aurrezpena dauko. Gero, sobrantiekin, konpentsazio bat, merkatu iratzaile bakoitzak, gero konpentsazio presio edoko, baina, bueno, sobrantia be, balora guen da. Azko jota, zure fakturan dagoen energia datalien zerora nefaleike, eta ez tozu dirurik irabaziko, aurreztu bakarrekin zeike, baina, bueno, eta gero, zeo bio izu bisape, ba, gutxitu jendi, ez da? Goienerrek dauko zerbitzu bat, Goienerre eta Nafarkopeko bazkide izan ezkero, eta norberak instalazio bat egin nahi izan ezkero, ikendu guena da, dimentzio nau instalazio hori. Eta horre behir agertazun txosten batekin esan dutzu, ba, zenbat plaka jarri behirra daukotzun, zenbat inbertsio izango dan, eurotan, zenbat demoran amortizako zuen, badakigulako zenbat aurreztu diozun, eta horrein lehike individualetarako edo partekatuetarako. Hori zerbitzu hori badauko, baina hortarako Goienerre eta Nafarkopeko bazkide izan dira. Hori doanik ikendu guena. Zerbitzu bada. Diru laguntzak bederra daz, eta hori nahunkixo da gainera, eta gero nik ez da gizumarra alde horretxun egon godien, baina udaletxe askok daukie ibixen deskuentu egiten guzu instalazio fotovoltaiko bat autokontsumorako. Eta adibidez, atxabaltan, nire atxabaltakoenaz, 10 urtien 1000 euro arte aurreztu lehike, ibixen horneko 50 deskuentu egin ja. Nago, jo, Aztetan bo 1500 euro, eta instalazioen, oza, deskontuetan 1000 euro konsegui duten bot, amortizazioa asko azkartzen da. Lehen ezagun zuen, norbanakuen, hiru lau mila euro gaztetide, zamurre dala. Bueno, ba, partekatuetan hori asko jesten da. Hogei elkartzen baldin badie, normalena izango zen, hogei eta hogeita bost kilobatio hartien jarri gerezetide. Hogeita hogeita bost kilobatio bilartien jartide, hogeita bost mila euro baina gutxi hori die. Ja, hogein hartien, hogeita bost mila euro hogein hartien, mila eta pilu euro die. Eta bestien norbanakoen hiru mila euro da. Hiru, lau mila euro. Ja, partekatu be, ekonomikamente be, abantaila handixek egoten da. Vale. Eta behin, autokonsumo partekatu eta autokonsumo individuala eta zer dan ondo ulertu hostian, ba, hemen dator gure proposamena. Eta proposamen hau, bueno, ba, Goiener sortu zanean, Goiener balore honekin, Goiener filosofia honekin sortu zan, baina 2018 eta 2019 zen Europan, ba, ez dakit, inspirazio xelebre bat edo berezi bat egin zabien, da zuzentarau batzuk idatzi zituen, eta energia berriztagarren komunia esertzien idatzi zabien, formal, eta zen zan, zen guizan dago, ostra, hau gu gare, maia txiki batera ekarretxe, gu, handixeagoa garelako, Euskal Herri maia gauzelako, baina energia berriztagarren komunidadiek gu bultatu gure guena da, baina herri bako entxin itxi. Eta, bueno, banaiko harri garri izan zen, baina posteko izan zen. Orduen, labur-labur esan da, Europako zuzendara gubezaten dau, energia berriztagarren komunide bat dala, entidade juridiko bat. Entidade juridiko bat izan dira, ba, enpresa bat, elkarte bat. Espainiako lege dixan da zen, enpresa entidade juridiko desberdin guztixen hartien, Europako zuzendara bat beteteko, edo elkarte bat izan bida, edo kooperatiba bat izan bida. Principios S-a batek, S-L batek, Comunidad Regantes batek, olako beste entidade juridiko horrek ez dago ebeteten Europako zuzentaragoa. Entidade juridiko bat sortu bida. Zeinek, ba, erriko eragileek, erritxarrek, merkatarixek, tabernarixek, udalak, enpresa txikinek, guztixen hartien sortzeko ekimen bada. Zer itxeko? Ba, energia berriztagarrexekin zer ikusitza dukon edo zein aktibidade. Autokonsumo fotovoltaikue? Bai. Baina efizientzia, birgaitzie, kargapuntuek, kotxe partekatuek, eolikatxo bat, edo mini hidraulika bat, biomasa, berosariek,
okurute jatzuen edozen gauza. Herrixan herri bakoitzak daukon arazuen aurrien soluzioa izan leiken edozen ekimen. Eta gero Europako zuzentarauak esaten dau honek proiektu honek ekibidea dela hiru onura eta hirurek elkarrekin. Ez da balizio hiruretako batez eukitxie. Ekibidea onura ekonomikuek eta ekonomikuek esan gure dau aurrezpenak egongo direla, bertako ekonomia bultzatuko dala, bertako langileek egongo direla, egun ematen kooperatiba horrei be langileek ibiko dabilako. Onura sozialak danendako direlako. Kolako komunitate bat sortzen duzunean, kohesioa sortzen duzu, bertako herritarren artean lankidetza bat sortzen da. Eta gainera, zaurgarritasunean bizi dien ape, gutxi daukien ape, horre egon bidea. Eta ingurumeneko onurak berriztagarriekin egiten baldin bozu, zeure energia sortzie, ba, erregai fosilik barik asko zegoetua gozulako, ez? Hau da, Europako zuzentarauena, bi energia komunitate tipo definitu zienan, guri guztatzaku energia berriztagarrien komunitateiek, eta gero daudeste bat, hiritarren energia komunitateiek, baina horre enpresa hondixi begon lehizke, argindarrei muz bakarri dabil, bastante eremu zabal bau bat erabako da, guri guzti jaku, transizionerako erramintza oso honak ez da jaku, energia berriztagarrien komunitateiek. Komunitatea zen energia renovable ez da jakienak. Eta hemen lehen ezagotzen dutena, iruditzen barriro. Erritxarak, merkatarixak, enpresa txikinak, udala, danok elkarrekin, energia berriztagarrien inguruen moduten dien proiektuak egiteko, onura ingurumenekoa, gizartekoa eta ekonomikoa egiteko. Eta gainera, Europako zuzentarauak esaten dago, kuriosamente, egun hartan inspiratu ez da zer, finantziarioak, helburu finantziarioek, ez daukien leturik edo lehentasun. Osea, hau ez da inorra berazteko. Hau da, bizitza duin bat eta beste modelo bat eraikitzeko. Hora jatzi zau binarik, eh? Zoritxarrez hondik, antrazpozizinue, Espainiara ez dago inge, ez dakigu Espainiako legedixak zezako dauen, baina oinarte errege dekretuetan agertu danien, Europan ipintzen zauena gauza berbera jatzi dagoen hemen be. Orduen, guzelan, ni behintzen, oso lasain hau, Europako zuzentarauak betetzen dauen komunitateak proposatzen ditugulako. Ez da kasu danetan, komunitate energetiko danak proposatzen dienak, gure ustez danak ez die Europako zuzentarauen hain formal. Guk proposatzen dugu nabie kooperatibak. Eta kooperatiba honek bost bazkide mota daukien. Bazkide mota herritxarrena eta horra honbi da boterie, Europako zuzentarauek esaten daue herritxarrek, kontsumitzaileek ditu bidabila boterie. Egon godie, bueno, zerbitzu emailiek izango dien enpresa batzuk, ba, egon lehikelako horrixen, ba, efizientzian inguruen, energia berriztagarrien inguruen edo, moduten dien enpresak, eta bueno, ba, horre ibe, bazki izateko aukeri emundi jakien. Herritxarrekin batera, merkatarixek eta tabernarixek, eta... Egon godie, bazkide kolaboratzaileek eta horru dalan figure ikusten dugu oso ondo, eta, de hecho, momentu enten gaz, amairu herri desberdinetan, energia berriztagarrien komunitatea sortze prozesuen laguntzen. Lehenengo izaten die, udalak esaten dabeela, goien erzuek entzik planteamentu zein da, baten gare, azaltzen dut zeu, guztago iteakie eta esaten dabea ber, hau zela da, hau gutxeko zein bida, aurkezten dugu aurrekontu bat, eta udalak esaten dugu joba bai. Hau mene guk hau bultzatu inbidu, eta udalak egiten dagoena da, proposatu, gero, errixantzat, errixak, errixana izango dan proiektu bat, boaretu baten hasiera planteetan dago. Eta horra azten gare, erritxarrak identifiketan horra batuko dienak apurbaturi lanien azteko, ze gero erritxarren esku geratuko dan zerbait da. Erritxarro horrek bagaldun den bidea. Eta urtebeteko prozesua, urtebete bateko prozesue planteau, eta urtebete horretan erritxarrekin batera kooperatibia sortzeko erramintiak emun, da aldun du, eta formazinuek, eta horien bai du erritxangaz. Eta udalak hori babesten da bienak, baina udalak gero, ez da hori egiko boteri handixe. Uneko amarro beltan, hamen gu, hau da, gekitzen duen proposamen bat. Gero errixan herri erabakiko daue, baina Europako zuzentarauak esan da garbi eta garbi, kontsumitzaileek ekiko dabeela botere handixena. Zerbitzu emaleak, kolaboratzaileak, inbertsoria behi ikusten du aukera bezala, egon lehikelako errixen, badiru asko daukon, enpresa, edo herritxarren bat esan dagoen hau erabanik, iguale, onura, energialdeko onurarik ezin jo lortu, baina prez nahu, diru egizteko, interes baten duke. Eta gero, langileak egunen baten ekiko ditu eta horrentzat be, bazkide izatia proposatzen du.
Eta gero, aso importatik ez dago, sartzeko kuota oso oso eskuragarri izetik batez be kontsumitzaile entzat. Zaten dugu, Goienerren sartzeko 1 euro ezin ibidie, hori askontzat barrera handi bada. Bueno, zaten dugu ez, energia berriztagarrien komunitateetan, Goienerra proposatzen dituetan, dituenetan, gu proposatzen dut zau herri bako itxien izetik 10 euro. Gero batek esango dugu, ez, hemen diru gehiago bihu eta pobreik itxapin borta. No. Hori ez da gure modelo, baina zeuek zari erabakitzen duzuenak. Gu proposatzen dugu 10 euro. Udaletxiek, bai, baliabide gehiago dugu konez, udaletxi izanak egon no, bai. 1000 euro jarri zen, klaro, lehenko kapitalekarpena minimo 1.000 euro gugu da. Akau, 10 naka 1.000 batzie, 1.000 euro. Baina, bueno, udala jarten baldin badau, 1.000 euro gazi eran, bueno, bai, 1.000 zamurtxu konsegi gureke. Lehen ezagotzuet, proiektuek zen olako proiektuek, berrizta garritxetan, dauko eguzkixe, dauko aixi, dauko gura, dauko biomasa, bueno, ba, guzti horrekin, nireken proiektu dana. Ez bakarrik autokonsumua, edo sorkuntza be bai. Jarri lehikelako, 500 metrora ez, urruti xeu dauen lekuren baten, aproposa iruditzen jakun, leku baten, errota bat, edo mini hidraulika bat, jan, fotovoltaiki ez, zailago ikusten du, guri lurrien jarte fotovoltaiki tripako mini hundixitien jakulako. Baina herri baten erabakitzen badabe, daukiela, lapatx moruko dana, zela da, zaborra zan leku bat, da baina lurra jarri da behin, eta zaten dago, hemen, ezin jabez deserrein, hemen plaka jarriko, ba, bueno, errexek erabakitzen bat dinbada, hori gure dagoela hain, aurrera. Baina energia efizientzian, karga, errekarga puntuetan, kotxie partekatzien, eskarien agregatzaile, kontsumidore asko elkartzen dienien, botere bat sortzen da, eta merkatu elektrikuen badauki aukerak bueno, ba, erosteko edo saltzeko beto esan da, euren kontsumitzeko gaitasuna, edo euren ez kontsumitzeko gaitasuna. Horrekondik apur bat ulertzen edo ezagutzen ez ditugun gauza dira, baina etorreko dira. Enpresa handia hundixek, ba hemen mesi izan, Arcelor edo zein izan hemen zagoena. Horrek, elektrizide barbari dela kontsumitu duten zagoen, erzabari zagoen nien. Seguro nahu, horrek zaukola red elektrikakin kontrato bat esateko, eta red elektrikak esan zagoen, ostra, hain sobran dauko, bale, konsumitu kondik, ostra, hain faltaik egin, bale, geratu banaz ni. Hori oso oso behiku da enpresa handixekin. Hori erritxarren gana beha aieuko da. Erritxarra asko elkartu biko gare, baina aieuko da. Eta energia berriztagarrien komunitatea sortzeko prozesu hortan, apur bat, gauza garbixeago edo esateko, ikien dana da, lehenengo udalakin, ba, hartu denon bat, eta kontzientzia zeino bat, eta ba, landu proiektu guztak jakin edo ez, eta behin udala esaten dagoen hemen aurrera goiez, itxendana da, herritxar batzui, bueno, herritxarrei, ba, gaurko muruko itzaldi bat emona adibidez, zaten, bueno, eta hemen zein jau interes haute, eta udala esaten dago, udalakin udalan batera, bueno, ba, izen batzuk hartzen die, jende gehi xauri bere, etxutia jako esaten, zutorriko zeinake, eta talde bat sortzen da, ba, marbos lagun, hogei lagun, eta talde horrekin ikin die, ba, formazio zailo gehiago, eta talde apur bat kohesionau, eta hilebete batzutan, hilebetean bineko batzar bat, pum, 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 eta ikusten da nien, bueno, hemen jendiea benetan prez dago, kooperatibia sortzen azteko prozesuen aurrera pausa bat ditiko. Eta ikien dena da, lan taldeka banatu, ba, juridiko administratibue, proiektuena, komunikazin duena, hiru lan talde ikusten ditugu, eta hiru lan talde horrek ikien dagoen, bueno, ba, kooperatibia sortzeko bihardien ba, azkenengo pausuekin, eta gero ja, kooperatibia sortzu. Urte bete bueltan, bihar izaten dugu prozesu hortan. Hernanin sortu dugu ja, Oreixan de sortute dau, eta beste 11 herrian prozesu martxan dauku. Hemen dira gertuen itxasondo, bedez isamarra da, itxasondokue, baina itxasondon be lagunketan gabiz, eta Bergaran be lagunketan gabiz. Eta behin kooperatibia sortzen danien, bueno, ba, guk atzera pausotxo bat ikien dugu, ez gare desagertzen, baina bai izan dugu, oin zeuek inbiozue hau bizirik mantendu eta gauza proiektu gehiago egin, da bazkide gehiago lortu, eta lagunketan jarraketan dugu apur baten, baina ba, bi urte bastan da nien, ondikan bi urtera ez gara jau inunbe, baina ingo beste atzera pauso bat, eta komunitate horrek Goienerrei ezpotza ezer eskatzen, gu ez gare bazkide ez gare ezer hor. Guk, udaletxiekin, adostu gogon aurrekontue, dauku lan horren babes, baina udaletxien aurrekontu horren kontra inbiesan lana bukatzen da nien, geuk
ez dauku zehatik hor, inungo botere, oza, ez dauku proposatzen inungo botererik, inungo erabakimenik eukitik. Erabakimena, errixen egoten da, bertako edo. Eta... Bona hemen, lagu bakarri dagoak dugu, baina, bueno, amairu logo ekin dineiken hemen, Errenteriakaz, Hernanin ezagotzuet, Zestoan, Getarian, Leitzan, Itxasondon, Otxandixon, Leaibarran, Bergaran, Balmasedan, eta baten bat egiso bastukan, ozera, amairu die. Eku askotan gabeiz, batez behar Bizkaia eta Gipuzkoan, Leitza, Nafarroan behapur bat, ondio Araban, Gasteizeko udalakin gabeiz, komunidea sortzea aurreko kanpaina potente batekin, eta itzaldin bordo bat egun ditugu urrengo iduia beti eran, baina horrek atzetik, espero du betorreko garriko dagoela, komunidea sortzeko prozesuek. Eta... Zehatik uste du goien errek gaitasun edo kola, horne prozesu planteatzeko, bueno, ba, kooperatiba sortzen badakigulako, alde batetik sortu du goien errezeko, sortu du Nafarko, eta Espainian dauzen beste kooperatiba energetiko batzupe sortzen lagundu du. Geure laguntzakin sortu die, ez dakiz badien, baina batun batzu bai. 2018-tik energia proiektuak egiten gabiz, sorkuntzakuek eta autokonsumukuek bai, orduen teknologizia bat konba kontroletan dugu. Eta gero parte hartze prozesuak, bueno, ba, tokau jaku, dinamizetia, han eta beste, baina kasu batzutan, herria hundizitan eta eskatzen duguna da igual, laguntzie, ba, emun, edo farapi, edo eluiar, edo apur bat, parte hartze prozesuak dinamizatzen espezialistak dien enpresekin, ba, eurak jendie apur bat motibetan eta kohesionetan eta, ba, zera da, eskarmentu behizio dukilako. Eta hori da. Gero proposatzen duguena, bat, Europako zuzentara horrek urten ziren Winter Pack, edo lako esan zauen oztra, Europa kola jarraiketan badau, gaizki fan bida. Eta okurru jakien, pentsau zauen, transizio ekologiko, transizio bihar duen mundua datzen, mundua leku hobe batera eruteko bihar den erramintza bezala, ba, komunia energetikoa planteau zituen, eta guretzat da, ba, oso erabaki hon bat, baina nien bihuguna da, benetan Europako zuzentarako esan dabe moruen, geuri egin. Ez enpresa hundixen eskuitzi, ze enpresa hundixepe komunia energetiko planteetan ditu, eh? Eta gu mordo baten, eta gu baino zarata geixekin, bazkoz behin medizio geixek dukirako. Itzik handezu, igual, kilola eta hau proposatzen dutena ningur, baina hori modeloa ze... Bueno, ekiolan modelue, ekiola kooperatiba planteetan dau. Instalazio handi bat normalien, bueno, normalien, ez oinartetanak lur gainien, geixenak lur emankorretan. Igual hemen guzti izango lur emankorrien, ez dakit, baina Azpeitin da Zumaian lur emankorretan ipintzen daue. Eta planteetan dauena da, ez da autokonsumua, ez da belako bosteometro baino gutxi eura, eta planteetan daue itxie norberak bihar dagoen argin jar dana ez autokonsumo gubezek, eta dana sortzeko plaka jartie bako itxantzat. Ba, hektarea baten nega bat joa sartzen baldin bada, hor bihar bitxue lauron familia, eta lauron familia horrein dako, bako itxan argin jar bihar dana hortik ez sortzie. Baina horrek daukon, bi behar importante di alde batetik, kontratu luze bat lotu bida, 25 urtekue, hor sortzen dan dana, 25 urtien amortizitako, bihar daubilako, nunbaitzen saldu, eta lauren familia horrek, danak, fanbidie, merkaturatzaile berberara. Mono soziala daukonak, galdu jenda. Orduen, abantaila batzu duko, bai, ba, da, nun firmau bihot, zenbat eri fini bihot, zakago. Gure baldin mozu bintzek, holan da. Gure dozula alduntzi eta benetan kooperatiba hori zeuri itxi eta herritarreko gobernantzan bueno, posible bada, baina enpresa hundixe sortzen dabiz. Udalan laguntzakin, baina enpresa hundixe sortzen dabiz. Herritarren esku eta herritarren menpe egongo da gero, ba, herritarren esku dau. Baina estatutuek eta dana, ipinite datoz. Geuk, estatutu profumezalan bat egiten dugu, baina gero, fleksibilitate osoz, esatu horre moldatzen die, lekuan lekuko, biharretara eta nahixetara. Honek apur bat, beste modelo batekin, modelo handi bada, gutxienez megabatio bateko instalazioa da, fotovoltaikue, milioi bat eurokue,
eta claro, diru funtze, diru laguntza ederrak lortzeko gogu edukio, asmo edukie, baina familia bakutsak, ez dakit, 800, 1000, 1500 € jarri bidau, bai o bai, hasieratik. Geurien 10 €. Desberdin da. Jende askontzat, balidu izalek ekio lan planteamentu, eh? Baina, letra txikine ezautute, eta bai, letra txiki hori be, guztetan jat, nahi dut. Gure ez dago, gure ez dago, lehen guen gogauen proiektu, eh? Herriren baten, autokonsumuen ja, teiatu dana bete ditxuen nien, ostra, baina gizio guru sortzi, eta ez dauko eserik, eta ez dauko gurik. Eta bon, soz, ba, fotoboteka jarri dugu, eta igual nun batxen hektarea bat, bueno, ba, ondo erabaki nun, eta baina ez lehen gurtin, ez bigarren nien. Ezek eta ja, urte batzu dugu zen nien, eta, bueno, ba, oin, zerra egitxe hon bihut, eta zerra egitxe hon geike, ba, egoaldera dauko guen lur baten, plakaz josi. Bale, baina ziratik olako proiektuek, geuri, oso aldapan gora etxen jaku. Bat ez behar lurren bankorretan egiten dirako. Eta, bono soziala dagoena galdukien dagoelako, eta bono dauz gozo batzu. Kooperatiba bai, baina zenbatera nio aldo onduta dauzen kooperatiba horren bazkide egiten dienak, ze erabakimen eukin bida goien, ba... Baki jakin duke, ekotu ez duk iolak jaki izan ditula landa ere gogan. Ea zer logikai nantzuten dira? Eleka zen logikai. Zamurrau da, terreno bakar bat, jabe baten dena bakarrik hartu, horrei errentan edo erosi, eta ja, nik entzun dutaten nien, arek esan daue guk, arek esperientzia duki, arek ekienea eta arek inditxu eta arek urte jake, puta madare, kristona, 50 hektarea eta ez dakiz zer, eta etxazen da, bueno, bau, erritxarrentzat eskalan inbio, modu gure, eura dakixien, modu industrial baten, eta ikasi da horiena da, onena, dala, lurre emankor baten ifintxie. Ez da iziatik. Arrasaten ifintxi bideo itxura danez, emankorra estan edo reienua dan edo aldapa baten. Baina alkatien peina dudalako. Ni bintzitu gantzun dut, arrasatekue jarri bideo bila, alkatien peina dudan leku baten. Eta alekasekue, ba, urlu bajau da bie. Ez teik ez da bila goduki, baina Zumaian eta Azpeitin lurre emankorretan doiez. Itxoin bi herrien lapatx preste egon arte, ez hori berandu da. Lapatxeku preste egon bidean erako, hori amontaute egon bidea. Lurre emankor batera. Baina, adibidez, gure eriko kasuan. Eraikin nahi duten, orubean hainako zabalera daukan beste esparru bat daukate jaularitzak behar, esperen bitartez erosita Arcelorzan, enpresa horren lekuan, eta zergatik antia beraiena dan ere humortan, azpian eraikin nahi dezatela nahi duten enpresa fabrika lantoki da nadalakoa, eta gainean jarritzazte bat nakar. Asko zer emu zabalagoa da, egin bertuak... Galdera hori elekasi ditzazu. Krean eko imitzazu galdera hori, nik ez dakit erantzuten, nik Arabame, minano jarri da, minano aldamenin jarri ditxuen hektarea mordo hori, aldamenin industriaz pabelioz beteta daukie. Eta gero, gazte izin buru enta zen, pabelio mordua, fabrika mordua, arek teiatu mordua daukie. Inok ez da, inor ez da, esaten hori bete bidea bienik plakaz. Ez dakit zatek, dut entendu da. Gehu oin, eiderrek esan dago morduen, Boste eraikinetan, boste edo lau die? Lau eraikinetan, euren teiatu plakaz kosteko finantzazio lehio bat zabaldu du, eta, baina teiatu edan, teiatu libre daz. Eta teiatu horren azpixen dauzen horri dira puntua, kortik autokontsumi duengo dago eta sobratzen dana goien errek erabiliko dago. Edo, dortzen bat dinbo, aukerak ikustie, boste metro gueltan dauzen ere eskaini, eta 5 metro gueltan dauzen ebe, erabilia izen da isiela. Kusiko, ze tratu ingo hien errekin, ze Nafarroko pekiken baldin badauen berzinua, bortik bueltiek arribiko da. Baina, bueno, polako gozak egin bagabiz. Baina, oin arte bintzen, 1 kilo bat irarte, ze autokonsumo individuala edo partekatu konpentsazinoekin, oin goz, legiek izaten dago 5 metro, baina 1 kilo bat irarte. Konpentsazinio barik geixo bizaleke, baina konpentsazinioaz, 1 kilo bat irarte. Eta horrek, ba, mugartu itxen dago. Baina, bueno, 1 kilo bat eko teiatuek ez da usain beste. Industriak eta bai, baina etxiek eta 1 kilo bat eroko 1 kilo bat eko 6 metro karratu die. 6 metro karratuko teiatu bat, ez dago edozunik. Fautoiak, kirolde egiseak, steak,
señor, pero dado este punto bat, claro, energía berriztagarri hori batez ere elektrifikatzeko balio dute, ez? Claro, gure kontsumo guztia ezin elektrifikatu. Ez. Orduan, eta esaten da, Espainian ja energia elektriko superabila da, hola, asko generatzen da. Bueno, superabila, no pesan, eh? Antikan frantzetik asko hartzen dugu, eh? Bueno, esan edet, egongo dien proiektu danekin, bai, egongo da superabila. Baina asko elektrifikau biherra dago, dio, eh? Uneko behita, mara, uneko berro, lortuko bagaino ere uneko iguro gehi bat geratzen da. Bai, horre, konsumuen dauz, hiru eremu handi, bueno, bai, hiru eremu handi, bat da etxe bizitzak, baina hori etxe bizitzan kontsumitzen den energia uneko 30 bueltan da, askoz behar gehiago. Euskal Herrian, hainbeste industria dugu, nik uste uneko 20 baketan dela. Dau gero, industria kontsumitzen dagoena, da, beuren berok eta prozesuetan eta blako, eta gero garraioen, eta garraioen, uneko 40 gehiago da. Zakao, garraio elektrifiketile da, espada modelue, eta ez da bakarrik elektrifiketie, garraio modelue aldatu biherra dut, askoz be gutxio mobilu bigare, eta modu askoz be jasangarri xeu baten. Gar, iruretan murriztu bida asko konsumua, ze iruretan gaur egun konsumiten dandana berrizta garrisekin sortzi ez da, hori izin ja. Oin elektrifikaute dauena berrizta garri egiten Jesu Kristonak inbiu. Gauza gehiago elektrifikau bidie, eta hori berrizta garrisekin egiten be, Jesu Kristonak inbiu. Baina oin dokuen dana, berrizta garrisekin egite, oza, ez daukun eku emendi, hartarak. Eta guk mendixek ez du nahi urbanizau, ezen bihu, ba, konsumen murriztu. Bertako elikadura jaten, kanpotik ez ekarteko eta transportien bastante gutxiago azetako, mugikortasunien kotxe partxekatuekin eta zera da, transporte publikuekin, da, oza, asko da duela egiteko. Asko da, nikon, eta dutuko nizuguna, kulertzen duen duen, zentrale horikoen kritike bat erori izan duteko, zertarako gehiago sortu gertu dugu morreztu autokontsumoan oinarritu eta gero eta zaskunde edo kontsumo gutxitze implantamentu bat. Eta gero etxe bizitzetan, euneko geta marra, euneko geisha den etxe bizitzetan, kontsumo ondixena ez da argin jarra. Kontsumo ondixena etxe beroketako erabiltzen da. Eta hemen geixen guen ez dago elektrifikaute. Gazakin beroketan dugu ere etxiek. Eta ez da berriztagarri. Ba, erdixe inguru, gure etxeko konsumoan erdixe inguru, beroketako. Eta beste uneko amagoz bat edo, ura beroketako. Dana gaza da. Hori, dana elektrifikagoen bio? Jo, ba, beropompekin eta... ez dakit. Igual, biomasakin behapur bat pentsau biko. Geure basuetan dauen... dauzen baliabidea modu jasangarri baten, erabiltzeko aukera be bultzatu bio. Eta hortan be... ba, bastante lanketa inbierra da. Baina bai, asko murriztu bio, gure etxietan isolamentuek asko betu bio, kontsumue berok, etxie beroketako kontsumuek asko murrizketako, eta gero, ba, kao, gazetik urtetik gure baldin bo, edo biomasara goiez, edo beropompaktara goiez. Ez da besteik. Eta hor, ba, urrengo urtietan, laster gazgaldarak debakaten bitu den. Laster esan gurot, eta egitzen modan bost, amarre da magoztu urte barru, baina dere baten bitu, gaz galdara gehiago saltzi. Zerekin berotu bigo etxiak. Ba, beste sistema bat egin. Eta elektrifiketan baldin bada, ba, sorkuntza gehiago biharko da. Orduan, alik eta bero bier txikinen izateko ondo izolatu bigo etxiak. Baina, eta hor dugu lan handixe. Eta diru laguntza handixe eraz. Baina, inertzi nue da, Otolu, eta hor, barrera kultural eta ekonomiko handi bat dugu. Etxien, ulertzen du, bagan gaztan duguena dela, gaztan dugu dana. Baina, askoz be gutxi gaztan duguen etxien beba dauz, berokuntza duin bat egiteko. Eixi hau? Edin horren unguruko esperientzian unguruko zerbait komentatzen bai, o? Bueno, ba, edin hor da beste modelo bat, eure egin dutzie tokiko energia komunidadiak teiatuetan jartzen ditu, teiatu publikoetan jartzen ditu plakak, baina horrepe elkarte bat sortzeko proposamena egin daue, estatutuek itxitxe eta da maila montaute, Petronor da bat ziren, udalak tarteko dauz euren teiatuek emuniten ditu, zezinu egin daue,
Baina, letra txikin hemen fintzen dau, dana merkaturatzaile batera, fanbidila. Bat, edo bira, okerraz banau, Zumarragan, bin arteko aukeri egutun dutzie. Baina oso oso bideratuta Repsolera, batek. Eraien agumendatzen. Hombre, 700 € milan kontra, abertzen joien, 1000 € gora. Orduen, Repsolera faten bideratzen zaitxue, bono soziala daukonak galdutzen dau, eta goien erren dagoenak urten itzen dago goien erretik, eta horrez da, unideak idala, hogeita guzt urteko konturik eta gurozunien urten inzeike, barrera ekonomikoa sartzekue txikitsue da, baina hileroko kuotie, txikinia muten dago 8 €, 9 €, eta izan baranetan dagoen, baina 8 € hilero autokonsumuen aurrezten dagoen artista, 500 batioko instalazio batekin, ez da du, haitxasen egiten dagoenik, eh? 500 batiokin ezin gira aurreztu 8 € hilean. Agustu emez. Oingo presioekin igual. Baina guztuen, eh? Orduen, horben negozio bat dago. Komunidea da, Europako zuzentarauak ez ditu jarraitzen. Europako zuzentarauak ez daue, esaten daue, norberak ekipi dauela, gure dagoen merkaturatzaileen egoteko aukera. Eta hemen ez, eta gauten. Europako zuzentarauak egiten dago berba, energia berriztagarrien komunidei buruz, eta hiritarren energia komunidei buruz. Baina ez da berba egiten tokiko energia komunidei buruz. Espainiako lege dixiak egiten danien, Europako zentarauak transposizio egiten danien, ikusiko zenbat figura agertzen dien. Momentuz, dauz, hiritarren energia komunidea eta energia berriztagarrien komunidea kaipatute, baina tokiko energia komunidea horreik, ba, limbo baten daz. Eurak asmatu ditue kontzeptu hori, oso ondo saltzen daue, oso salgarrixe da, baina letra txikine dugu. Gurien letra txikine da, jendien implikazio nubi dauela, eh? Osa, hori, gurien letra txikine hori oso oso garbi esaten dugu aziratik. Jendiek espadau, hau berie egiten, eta espadau, hau, ontarako, lanerako prest, ezin ja. Beste kasuetan, inor implikau gari dilu jarretat firmie botata aurrera eruleike, gure kasuen ez. Zer, guk ez dugun bier. Geuk, asko jota, zerbitzuren bat ezkenik egike, komunidei horrek eskatzen baldin bozku. Zerbitzu hori eskaintzia. Baina herritxarrek gobernau bide hori, herritxarrek kudeatu bide hori modelo bada. Rompedor total. Baina Europak esaten dau hori inbidala. Benetan transizio hon bat itxiko. Bota? Aipatu dituzu bono soziala. Zer da hori? Bono soziala da, familia ugarixek eta zaurgarritxasunien bizidienek, diru sarrera batzu baino gutxi edukien familixek, eskatu leikien automatikoen egiten, eh? Deskuento bat. Egon bizara derri hor, merkaturatzailea arautu baten, baser edo komerzializadora ultimo recurso, olako 8 komerzializadora horreitxako baten, goien errenez, Repsolen bez. Eta itxin dut zuena da, daukotzuen diruzaren arabera, edo betetzen duzun baldintzen arabera, 1,5, 1,40 edo 1,50 deskontu dugu. Eta behin, bono sozial elektriku daukotzu nien, zauzen bizizaren lekuko kliman arabera, bono sozial termiku ebe badaukotzu. Eta hori esko jolaritzak emuten dau, urtien behineko ingreso batekin. Bono soziala fakturan agertzen da deskonto moruen. Basuri dago bizu, 1,5, familia ugari zizarelako, baina diruzarrera daukotzulako, ondo, baina familia izago horreiz ezarea, zik 1,5. Hore, zuki daukotzu, 15 000 € sarrera, eta horri dago kiso, eta buruz esan diot, 1,40. Eta hori, zaurgarri zentzat oso baliabide ona da. Baina asko, ez dakixie, eta beste asko hortik ataren ditxue. Ondela marrute oso normala zan, etxeko atera etorti eta, zoin deno zedondei menzinat da faktura. Eta jende morbo bat, araututik atarain zauien, eta bono soziala galduin zauien. Baina eurak entero betzien egin. Ez kentzen zortzien, deskuento bat zaki zer, regaina hau itxen zituen, eta hori izan zen, desastre bat. Eta jende asko, galduzan bono soziala, entero behin barik. Edo bono soziala erako aukerie, galduin zauien, entero behin barik. Hori, liberalizazun joekin, 2000 urtien edo, uste, tandarri zen zala liberalizazioen emarkatu dertzie, eta hortik, urten ziren tiburu imordo bat. Eta horren kontra, jaixo zen Goienerra dibidez. Goienerren lehenengo eta Mar Bolondres horrek, horrekin eusen, baina sumin dute. Ezte goza mordo batekin bebai, baina horrekin bebai. Horren kontra burrukatzeko, guk eskaintzen duguena, etxietako, edo enpresetako dudalendako,
presio justo eta duin batzuk, batzutan ez di izango merkienak, beste batzutan bai, baina behintzet ez dau trampaik. Eta ez dau aldaketa sorpresiboik, eta ez dau deskuentoik, eta ez dau gehiagizko zerbitzuik ez, goien erreko faktura bat, araututako merkaturatzaile baten besteko formala da. Gauzak, klaru. Eta horrez dau trampaik. Baina diburu horiek, diru irabazteko gauza asko itxeko kapaz dira. Eta norbera entero bez. Besteik? Listo.